Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Saioarekin hasi aitzinetik, omenalditxo bat Nafarroako paisaiei. Artxugako mendilerroa, Zariketa eta Aretako mendiak baitira, Nafarroako mendi ezkutu horietako batzuk. Pirinioen atarian, leku baztertuan, Irati eta Urrobi ibaiek denboraren joanean zizelkaturiko oihan eta zintzurren artean, hantxe bizi dira galzorian dauden 11 animalia, guztiak babestuak. Ugatzak, bisoiak, tximeletak, muxarrak eta bertze haunitz. Eta gaurkoan Iñaki Bartzenarekin gaude, behin egon ginen berarekin, eta gaurkoan ekologismoa eta berbanaketa bi aldarri klasiko horien arteko harremanaz mintzatuko gara berarekin, ez? Aldarri sozialista klasikoa, aldarri ekologista klasikoa, ea nola harremantzen diren. Horretarako Iñaki Bartzena, erran bezala, Ekopoleko kidea eta Ekologistak Martxaneko kidea baitare. Egunon, Iñaki? Egunon, Gorka. Bueno, gaiarekin sartzeko nonbaitetik, normalki pentsatzen dugu, ez dugunean sobera ezagutzen ekologismoaren kontua, ez dakit, ekologistak arituko dira, ez dakit, landareak ongi dauden edo ez ikusten, hartz polarra, zuek aldiz solasten zarete krisi ekosozialaz. Zergatik krisi ekosoziala? Bueno, ez dakit, natura eta gizartearen arteko harremanak, aspaldiko partez zaildu egin dira, ez dakigu oso ongi naturari egin dizkiogun kalteak nola konpondu, ikusten ditugu gure ibaiak, ikusten ditugu gure basoak, ikusten ditugu gure inguru naturalak nahiko industrializatuak edo nahiko ikutuak, eta badauz, beti existitu dira, adibidez, konservazionistek esaten dutena da, separatu behar direla, natura alde batetik eta gizartea beste alde batetik, eta parke naturalak edo olako erreserba naturalak egin, nun gizakiok sartu ez, eta itzi natura basatiari bere kabuz ibilten, ez? Hori da, natura eta gizartea ikusteko modu bat oso eskematikoa, olako konservazionista puruak ez dira existitzen, eta baina beste batzuk ikusten dugu nolabait natura eta gizartea ezin direla bereiztu, ez? Badaude beste batzuk, ekologista espiritualistak deitzen ditugunak,
ikusten dutela gizakio garela, bueno, izaki bizidun artean beste espezie bat, baina ez espezierik onena edo importantena, eta orduan nolabait, gaiaren, nolabait antolamendu horretan, kontuz ibili behar gara, zeren ez daukagu nolabait eskubide gehiago beste animaliak edo beste landarak edo beste izaki biziduna baino, ez? Bi parametro horiek ditugu, nolabait, bi muturretan, eta erdigunean nik ipiniko nuke nolabait natura eta gizartearen arteko harremanak orekatzeko beste ekologismo bat esaten duena. Segun gizartea nola antolatzen dugun, naturarekiko harremanak horrela izango dira. Orduan, oreka bat bilatu behar dugu, bai gizartearen harreman sozial eta ekonomikoetan, eta segun nola antolatzen garen, naturarekiko harremanak orekatuagoak izango dira edo ez. Orduan, krisi ekosoziala esaten dugu, nolabait, adibidez, desertizazio prozesu bat abiatu baldin badugu, adibidez, munduaren leku askotan, horrek ekarri du migrazioa. Horrek ekarri du, adibidez, Siriako gerra hitz egiten dugu. Siriako gerra da, gizakiok sortutako arazo politiko-sozial bat oso lasgarria izan dana. Baina gerra hori eman da egoera klimatiko oso txar baten, usta oso txarrak eman ziren, goseteak pasatu ziren, eta migrazioa ez da bakarrik gerragatik izan. Hori gerra faktore importante izan da. Baina jende askok, milioika pertsona, 7 milioi pertsona okerrezpanago, Siriatik alde egin dute, ezin zutelako bizian. Baina ezin zutelako bizi gerra egoera baten, baina egoera ekologiko oso... Orduan... Ikusten dena da ez, krisi ekosoziala solasten gara, natura eta gizarteak txirikordatuta daudelako eta bat ukitzen duzunean bertzera ukitzen duzulako. Edozein kasutan, gaur, horrek ematen du tesi oso baten dako, gaur solastu nahi dugu berbanaketaren arazo horretaz, eta hain zuzen ere, hemen, 2021 honetan gaude segurazki historiako desberdintasun handieneko momentuan, ez? Aberatsenak eta pobrenen arteko distantzia inoizko handiena da. Galdera zai bat botako dizut, irakur daiteke desberdintasun hori klabe ekologikoan? Betaurreko ekologikoak jarrita ikusten da hor zerbait gehiago? Bai, nik esango nuke edozein ekosistemak behar du oreka bat, ez? Hau da, nolabait esan da, baso bat edo beste ekosistema baten bertan bizi direnen, izaki bizidunen artean diferentzia material energetiko handiak daudenean desoreka bat sortzen da eta espezie batzuk pikutora doaz eta beste batzuk ugaldu egiten dira. Orduan, nolabait sinbiosia baldin bada, gure ustez, Lynn Margulisen teoria jarraitzen nolabait bizitzarako abia puntua eta nolabait, izaki bizidunen desberdinen arteko elkar kolaborazioa posible egiten du bizitza, desberdintasunek egiten dute kontrakoa. Ekartzen dituzte desorekak, ekartzen dituzte gatazkak, ekartzen dituzte gerrak eta bar. Orduan, nik esango nuke, bai, ikuspegi ekologista batetik, zeren batzutan jendeak ez du bereizten ekologia eta ekologismoa, ez? Eta Jesus Ibañez soziologoak esaten zuen jendeak oso ondo bereizten duela soziologia eta sozialismoa, ez? Bai, oso erreza da desberdintzea. Ekologia da zientzia eta ekologismoa da nolabait gizarte mugimendua, nolabait ekologiaren perspektibatik aldaketa sozial eta aldaketa ekonomiko eta aldaketa ekologiko bat ekarri nahi duena, ez? Orduan, bai, behar ditugu gizarte orekatuak, behar ditugu, naturarekiko harreman orekatuak behar ditugu, baina bebai, nolabait, gizakiok Euskal Herri hontan ditugun, eta zorionez, Euskal Herria ez da oso gizarte desorekatua, aberats eta pobren arteko distantzia ez da Brasilen dagoena edo Nigerian dagoena, baina halan da guztiz ere, gure gizartea eta nolabait gure iraupena, gure jasangarritasuna hobeagoa izango da, nolabait distantzia horiek aberats eta pobren artean ez badira oso. Beraz, nolabaiteko simil bat egiten ekosistemetan desberdintasun handiak daudenean joaten dira pikutara eta gure jendartetan ere arriskori dago eta ikusten dire, ez? Badiren gatazkak eta bar. Iñaki,
adibidez, karo, beti pentsatzen dugu, ez, erraten dugunean aberatsak, beti pentsatzen dugu, 19. mendeko aberats horiek, ez, joaten direnak beren, hori, ez da egin hartzen den, turuta txapel horrekin eta, ez, burges horiek, ez. Baina, karo, gero ikusten duzunean munduko datuak, gu, ipar globalekoak, Nafarrok, Euskaldunok, Europarrok, gu gara munduko zati aberatsenetakoa. Erran dezakegu, galdera polemiko bat, gu, langile zuriok aberatsak garela? Bai, segun, adibidez, neurketa energetiko eta ekonomiko bat egiten baldin baduzu, da, neurketa metaboliko bat, zenbat, edo ekonomikoa, rentaren arabera, ez? Munduan badago jende mordo bat, $2 baino gutxiago kobratzen duela edo egunero, ez? Eta beste batzuk, naiz eta langileak izan, kobratzen ditugu 300 edo 400, ez? Orduan, hor dago diferentzi nabarmena. Baina, ez bakarrik ekonomiaren perspektibatik, konsumaren perspektibatik, edo elikaduraren perspektibatik, badaude klase sozial diferenteak munduan. Eta lehen esan duten bezala, desorekak eta distantziak, eta ez bakarrik alde etikotik dagoen injustizia, baizik eta alde ekologikotik horrek esan nahi du, desegonkortasun badagoela, eta horrek aurrera jartzen badu, eten egingo du. Zergaitik, eta etorriko dira gerrak, eta etorriko dira lizkerrak, eta etorriko dira konfrontazioak, zeren, nolabait, nolabait, desberdintasuna ez da bakarrik injustoa, baizik eta desfuntzionala. Hori da, ekosistema baterako, edo sistema sozial baterako, distantzia horiek, adibidez, begiratzen baldin bat dugu historian, ez? Noiz ematen da Sovietar iraultza, noiz ematen da Frantziako iraultza, noiz ematen da iraultza, nolabait, distantzia sozial, ekonomiko horiek oso handia direnean, eta sortzen dira liskar militarrak zergaitik, nolabait batzuk ezin dutelako jasan dagoen egoera, goseteak eta bar, ez? Orduan, hori da nolabait kontutan hartu behar dugun, hau da, distantzia sozioekonomikoak, izaki bizidun edo izakien artean, edo nolabait desberdintasun horiek sortzen dituzte arazo oso larriak, eta nire ustez ekologistek argi planteatzen dute, nolabait aldaketa ekologikoak ekarri behar duela nolabait berdintasun gradu altu bat. Iñaki, ekologismoa antikapitalista da? Ez danak, ez. Badago ekologismo liberal bat, badago, segun, badaude talde ekologistak antikapitalistak ez direnak. Baina nik adibidez, eztabai dau urte askotan hemen Donostiko laguna dudan Juantxu López Uralde, Greenpeaceko zuzendaria zana, eta orain Podemoseko Ekuoren sortzaile hori, duela gutxi irakurri nion periodikoan esatea aldaketa klimatikoaren erruduna kapitalismoa da. Eta hori da aldaketa izugarri handia, nire ustez kapitalismoa da, eta daukagu akumulazio sistema ekonomiko honek sortzen du krisi ekologikoa eta krisi soziala, biak batera. Baina, era berean, sozialismo errealeko adibideek, Sovietar Batasuna, nik ezakite ez, Bertze Amaikak, Txina gaur egun, horiek ere ez dira inondik ere jasangarriak izan. Orduan erran dezakegu ere ekologismoa antisozialista dela? Badago ekologismo antisozialista bat. Nik esango nuke herrialde horiek desbideratu zirela, nolabait, euren asmoak hasieran nik uste dut sozialismoaren, Sovietar Batasunaren hasieran, Sovieten planteamendu hori, sozialista zana gero, burokraziaren bitartez, sozialismoa herrialde bakar batean, nire ustez, eredu estalinistak ekarri du sozialismoaren endekatze bat. Hori ez da sozialismoa. Nire ustez, ni sozialista konsideratzen dut nire burua, eta sozialismo horretan ez dut sinisten. Badaude, nolabait sozialismo
humanista batzuk, ez? Eta sozialistak izan direnak, eta nolabait eredu horrekin tuputz edo, ez dakit, diferentzia nabarmenak argitu zituztenak. Emma Goldman bat, edo Rosa Luxemburg bat, edo, ez dakit, jende askok erakutsi du sozialismorako bidea ezala hortik izango. Nik esango nuke hori, hau da, nik ez dut ulertzen olako sistema burokratiko, hierarkiko eta nik ez dut hori konsideratzen sozialismoa. Are gehiago, 60. hamarkadan, Nazio Batuetako indizetan, berdintasun sozial gehiago zegoen Dinamarkan, Norvegian edo Suedian, aberatz eta poren artean, Kazajstanen edo Ukrainian baino. Horrek esan nahi du, sozialismoan ziren horiek, distantzia gehiago zeukatela, elite batzuen artean. Bueno, hori gerta daiteke bai, zergatik, nire ustez sozialismo erreal hori, sozialismo estalinista hori, ez da sozialismoa. Zein kasutan, bueno, hori da, ja, eztabaida sakon bat, amaiezina, segurazki. Zein kasutan egiten alda berri irakurketa bat klabe ekologikoan esperientzia guzti horiena. Deitu izan da, horri deitu izan zaio, edo batzu deitu dute, ekosozialismoa. Iñaki, ekosozialismoaren aldarri nagusiak zein diren azaltzen aldi guzu, eta batez ere, ze berri irakurketa, ze revisio egiten du sozialismo klasikoaz? Ekosozialismoak nolabait bere hortzadarrean lau kolore nagusiak ditu, ez? Bata da berdea, hau da, nolabait krisi sozialari, krisi ekologikoari, krisi energetikoa, krisi klimatikoari erantzun bat eman behar zaio, eta gure konsumo eta produzio tankerak aldatu. Badu kolore gorri bat, hori berdintasunarena edo birbanaketarena, hau da, nolabait berdintasun sozial, ekonomikoa, estrukturala berri egituratu behar duena. Baina badu kolore morea edo lila, feminismorena ezinbestekoa dana, eta hori adibidez herrialde sozialistetan oso baztertuta egon dana, emakumeen askapen prozesua eta emakumeen nolabait eskubideak oso baztertuak egon direla eta ekosozialismo feminista da edo ez da ekosozialismoa. Eta gero esango nuke kolore baltza edo autonomia edo nolabait demokrazia radikalaren kolorea, nolabait ezin da berdintasuna eta askatasuna separatu. Nolabait batera doaz eta batera joan behar dute, eta orduan ezin da planteatu gizarte ekologikoki orekatu eta zuzena dana, baina emakumerik gabe, eta ezin da emakume sozialista, gizarte sozialista bat, nun askatasunik ez dagoen. Orduan, bueno, ekosozialismoak planteamendu, bueno, utopiko horiek ditu, baina nik uste dut utopia horiek guztiz beharrezkoa dira, nolabait, gauden egoera honetatik ateratzeko, eta ez hasteko inor. Ez pobreak, ez kolonizatuta daudenak, ez baztertuta dauden sektoreak, gazteak, emakumeak, jubilatuak, eta hori ere bai, gauden egoera ekologikoa, krisi ekologiko batean bizi gara, baina ekosozialismoak nolabait leku guzti horietara begiratzen du, horregaitik bere planteamenduak dira konplejuak eta zailak, baina nire ustez ekosozialismoaren virtualitate edo aportazio edo ekarpen nagusia da ez duela ipinten ekologismoa feminismoaren aurretik edo ez duela ipinten sozialismoa aurretik eta atzean emakumeak ez. Nolabait hori txirikordatuta joan behar da, batera koordinatua eta nolabait espresio guzti horiek batera mugitu behar dira. Kontua da, afera ez dela inerrexa, erra nahi dut. Sartzen dugunean kolore berdea, kolore gorri horri, edo gorri horren ondoan patzen dugunean, claro, sozialismoaren zutabe klasiko batzuk kolokan jartzen dira, adibidez, sozialismoa izan da klasikoki oso progresista, oso industriala, eta gainera bere oinarrean, esentzian dago, industrializazio horrek ekarriko duela kapitalismoaren erorketa, eta gero jendarte justuago bat. Hau da, ez du inondik ere industrializazioa ukatzen. Erraten duena da, horren onurak berbanatu egin behar direla, ez?
eta kritika ekologikoak hori bera dudan jartzen du. Bai, baina ikusi dugu historian eta ikasi dugu historiatik nolabait naturarekiko harremanak eta gizarte barneko harremanak batera doazela. Hau da, bai, zu sujeto sozial bazara eta segun ze langile mota zaren, betetzen duzu funtzio bat gizartean, baina nolabait lehen esan duten bezala berdintasuna eta askatasuna batera joan behar dira, eta nolabait esango nuke bai, berdintasuna eta oreka ekologikoa bebai. Orduan, asuntoa ez da bakarrik tarta nola banatzen dugun, tartaren tamainoa bebai importantea da, zeren gure tarta oso handia badima da, igual lapurtu egin dugu zati bat beste gizarteetatik, adibidez, zor ekologiko izugarri handia edo energetikoa edo klimatikoa eduki dezakegu beste batzuekiko, eta gero bebai batzutan konturatu behar gara gure tarta hori, gure tarta produktibo hori pozoituta dagoela. Dituela osagarri batzuk nolabait ez dakit, gaixotasunak sortzen dituztela gure bizitzaren pasadizoan, ez? Orduan, tarta zerez eginda, ez bakarrik ze tamaina duen eta nola banatzen da, zerez eginda dagoen bebai importantea da, eta berriz diot, adibidez, gu askotan erabiltzen dugu zor ekologikoaren konzeptua. Hau da, gu bizigaren moduan bizi ahal izateko behar dugu energia eta materialak beste lekuetatik ekartzen ditugunak, adibidez elikadura, adibidez arropak, adibidez gure elektrodomestikoak, adibidez gure kotxeak, eta ez dugu kontuetan hartzen horrek ze nolako metabolismo injustua ekartzen duen, eta ze nolako zorra, bai klimatikoa, bai energetikoa sortzen duen munduan. Eta aipatu dugu Iñaki, nolabait ere aldarri ekologikoak eta berbanaketarenak lotuta egon behar duela. Adibidez, analista politiko handitzek atera dituzte olako irakurketak jaka horien Gilets Jaunes Frantziako movimentu horietatik, ez? Hor egon da, seguraski gure historia hurbilean egon den kale mobilizazio garrantzitsuenetako bat, eta hain zuzen ere izan zen karbonoaren gaineko zerga baten ondorioz, ez? Eta handitzek hor erran dute, bueno, ezin da transizio ekologikorik egin, ez bada transizio justo bat. Bai, eta oso adibide hona da, oso freskoa, zen jende askok amua tragatu zuen, eta nire inguruko jende asko ez dut, ikusten duzu, mugimendu horiek egoistak dira, ez dute kontutan hartzen ze arazo ekologikoa dagoen. Bai, arazo ekologikoa dago, baina arazo sozioekologikoa da. Hau da, krisi ekologikoak ez du jotzen berdin pobreak eta aberatzak, ez du jotzen berdin lehenengo mundukoak eta hirugarren mundukoak, ez du jotzen berdin auzo kapitalistetan, auzo aberatzetan edo ez dakit, auzo langileetan. Orduan, Gilets Jaunes, jaka horien mugimenduak adierazi zuen, transizio ekologikoa behar dugu, baina hori ez langileen zamapean, ez nolabait, errenta gutxien daukaten horiek ordaindu behar dutena, ez? Eta nire ustez, eta adibide ona da, zeren aldaketa klimatikoaren burruketan ziren Frantziako ekologistak oso ondo, adibidez, iparraldeko bizi taldekoek oso ondo erantzun zuten esanez, nolabait, aldaketa klimatikoaren aldarriak bere dimentsio soziala izan behar zutela, eta nolabait, transizio ekologiko justo bat eman behar dela. Hori guk askotan esaten dugu. Petronor, Repsoleko faktoria Bizkaian dagoena da gehien kutsatzen duena, eta nolabait etorkizun ekonomiko oso eskasa duena, ez? Holako birfindegi bat ukitzea, petrolioaren putzuetatik 7 kilometrotara ez du, kapitalismoaren funtzionamenduan ez du logika handirik. Eta Europan ari dira birfindegi horiek entzek. Horrez ere esan nahi du, gu nolabait, eta edo
edo nolabait transizio energetiko baten ikusten dugu Repsol bezalako birfindegiek desagertu behar direla. Baina nolabait bertoko langileek pagatu behar dute ordaina? Nire ustez ez. Repsol oso enpresa handia da, Garoñaren kasuan, ez? Garoña desegin zenean eta desagertu zen, Iberdrolak pensatzen zuen 250 langile horiek, 250 langile horiek nolabait beste leku baten kokatu behar dira, beste leku baten nolabait antiekologikoa ez dena, ez? Baina borroka horiek da, nolabait kontraesan horiek eman dira transizio aldaketa guztietan, ez? Eta nire ustez gaur egun ari gara planteatzen transizio ekologiko bat, metamorfosi ekologiko bat nolabait oso sakona izan behar dana, eta hori ezin da egin nolabait langileen kontura edo nolabait gizartean dauden sektore baztertu edo pobreen gainean. Ez, hori gure ustez ekologismo horrek ez luke etorkizun handirik izango. Hau da, ezin dira separatu asunto sozioekonomikoak eta asunto ekologikoak, batera doaz. Iñaki, iritsi gara pixkat honen gaurko saioaren bukaerara, hor bota duzu galdera nik uste edo gai bat oso konplikatua dena, ez? Transizio ekologikoa eta lanaren arteko tentsio hori, zer egin Volkswageneko jendearekin, adibidez. Bukatzeko bakarrik botako dizkizut 3 hitz, eta eskatzen dizut hitz bakoitzari botatzea esaldi bat bertzerik ez. Ados? Orden lehenbiziko hitza da Jeff Bezos. Bueno, lapur bat. Lapur bat, hau da, jendearen kontura, lapur bat, bai bere kontsumitzaileena eta baita ere produktore askoren lapurrez eren bere produktuak lapurtzen ditu eta kopiatzen ditu eta saltzen ditu inongo eskubiderik gabe. Lapur bat, bigarrena, auto elektrikoa. Bueno, martxan dagoen zeozer, baina neurrian egin behar da, hau da, ezin ditugu danak bihurtu elektrikoak. Neurria, eta azkenekoa, agroekologia. Beti existitudan forma bat errekuperatu behar duguna. Hau da, nekazaritza industrialak ez du zentzurik, eta daukagun bidea da, bide historikoa, eta da agroekologikoa, nekazaritza eredu natural bat. Iñakiren hausnarketa horiekin utziko dugu gaurko saioa, mil esker Iñaki, eta bertze batean gehiago sakonduko dugu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.